Medikazio honek ovulazioa eragiten du. Oso garrantzitsua da, esan zaizun egun eta orduan jartzea. Medikazioa prestatu baino lehen, eskuak ondo garbitu. Kontsultan eman dizugu siringa bat, orratz luze bat eta orratz labur bat. Nahasketa egiteko, 2 hauts eta likido bat behar dituzu. Hauts bialetatik kendu tapa horia. Likido biala zabaltzeko, gasa bat hartu eta puntu urdinetik apurtu. Orratz luzea siringan jarri. Eta likidoaren bialean sartu. Likido guztia hartu eta hauts bialean astiro-astiro bota. Mugimendu lasai batez eta orratza atara barik nahastu. Likido guztia berreskuratu eta bigarren hauts bialera astiro bota. Mugimendu lasai batez eta orratza atara barik nahastu. Likido guztia berreskuratu. Gotaren bat hartu barik gelditzea normala da. Orratz luzea laburragaitik aldatu. Alkoholarekin bustitako gasa bategaz, ziztadagunea garbitu. Azalean, atzamarrekin toles bat hartu. Orratza zureganantz perpendikularki jarri eta azalean osorik sartu. Enboloa astiro baina jarraian bultzatu, barruko likidoa amaitu arte. Likido guztia sartzen dela ziurtatzeko 5 segundu itxaron. Orratza azaletik atara. Ziztada ostean, erreakzio lokalen bat ageri daiteke ziztadagunean. Gorritasuna, mina, antura, sumindura, ubeldura edo odol galera txiki bat. Arruntak dira eta ordu batzuk ondoren desagertzen dira. Gogoratu, puntzioa egiteko eman zaizun ordua baino 10 minutu arinago etortzea. Baraurik, kolonia eta makillaje barik. Medikazio hau ez da beharrezkoa hozkailuan gordetzea, 25 gradutik behera den bitartean. Sabelaldea, ziztatzeko zonarik egokiena da, bestalde, badira beste zona batzuk erabil daitezkenak, adibidez, izterra. Ez duzu orain arte sentitu duzuna baino gehiagorik sentituko. Emandako azalpenak jarraitu, eta dudarik izatekotan, deitu